izango dugula, ezta? Bai, izango hauena, bai, dudikabe. Eskerrik asko. Beira, hau da lehendabiziko margoa, ezta? Eta zenba daude? Lehendabiziko, hau da, zaldiburu handi bat, eta hau da lehendabizikoa. Badirudia dirazi nahi dula, koba hau zaldiari eskeni izan dela. Eta denan daude, 50 irudi. Gehienak zaldik, baina badaude bisonte batzuk, hartzak, oreinek, eta baina gehienak zaldik. Beida, hemen ikusten dugu batipat zaldik margotzen zituela. Zeratik zan hoi, Jesus? Bai, zaldi bakarrik ere ez daude, bisonte batzuk ere badaude, hemen bat, horbeste bat, orin bat ere badago hemen, baina bai, gehienak zaldik dira. Eta aztarnatekin berriz, zaldi ezurrek ez dira azaltzen. Zergatik da hori, behar bada, zaldi izango zen talde honen totem maia dolako zerbait, jaiko bat. Eta hor du zaldi margotu iten zuen, bat ez zuten aizatzen. Hori ala da. Batzu badaude oso ederraka, oso polite da, ikusten dezun bezala. Bai, ikusten da gaina detaile hondikin indako dela. Hondikin, nahi zuenen, dena jartzen zituzten detaile guztik, apoak eta bar, maestria hundi ez zeuken gizaki honek. Margolari trebesa marrak ziren. Bai, dudarik gabe. Gaina, modeloa ez zeuketan aurren, modeloa kanpoan zegoen. Buruntzekoten, eta ez modeloa bakarri modelak ditun, xeetasun guztik ere bai. Garai hartan gizakiek hartzekin partekatzea altzuten kobazuloa, horregatik azaltzea aldia, hartzak erdian eta aldamenetan zaldiak haien behira. Ez. Hemen leize hartza gizakia saldu baino lehen eoten zan. Hartza bakarri bizi ziren ordun. Eta hartzaia galtzen joan zirenen, ordun sartu zen gizaki akainen. Baina hauek ez dien leize hartza, baizik eta gaurko hartzak, guaindik Pirineoan bizi dien hartzak, gaurko hartza dau. Eta gertatzen dena da, hartzak daudela erdi-erdin, hau da. Koban barruko parten beste zaldi multzo bat dago. Hasieran ikusi deguna. Eta bi zaldi multzoien artean daude bi hartza hauek. Horretik, hornekiko eakusten digu kobak badalaukela alako estruktura bat. Zaldi multzo bat alde baten, beste zaldi multzoa besten, eta hartzak erdin. Baina ez leize hartza, hemen bizi izan zena baizik eta gaurko hartza. Lehen gizakiak ezautzen zuna, noski. Hau, leize hartza da. Gizakiren aurretik hemen sartzen zana. Neue pasatzea sartzen zan. Eta batzutan, hibernazio hortan hiltzen ziren. Eta horlaxe aurkitu gendun guk, hartza hau, Beñola, hasiera hartan sartu ginenan. Eta zeatik margotzen zuten garai hartan? Hoi da gehien interesatzen zaigun galdera, baino hoi da galdera zailena. Teoria asko daude. Lehendabizi pensatu zuten, irudi hauek aurkitu zirenen, esan nahi dut, Labarrietako irudik aurkitu zirenen, gozatzegatik iten zula artista zan, eta pintatzen zitula gauzek, baina horrek etzun betetzen gure asmoa gehiagi. Zergatik, izkutun iten zituztelako. Gu kuadro bat eosten degunen, usten dugu ikusten da leku baten. Hauek ingo zuen, hoi izan ezkeo zarrazoia, ingo zuen sarreran, ez hemen, barrumbe hundi hauetan, ez da. Beste zerbaitegatik iten zuten. Geo pensatu zuen, magia gatik ingo zutela, alegia. Gaur badaude guaindiken herri batzuk pesazetuntenak irudi bat itzen duenen, nolabait irudi dominatu itzen duela. Eta geho erresago dominatuko duela, zean, eizatzeko garaien. Baina hemen gertatzen da, ekainen gertatzen da, gehienak zalditirela. Aztarnatekin berriz, zaldin ezur gutxi da oso gutxi. Orduan, magia delako teoria hori ez dijo hemen ondo. Beste teoria bada, totema izango zala. Tribuaren jainkoa izango zala zaldi, eta horregatik margontzen zutela, baina ez zuten etzatzen. Beste teoria bat. Baina teoriarreke baditu beste aurkako gauzek, esate baterako, zauritu iten zituzten zenbait zaldi, ikustezu? Eta totema ez da zauritzen. Orduan teoria asko daude. Eta teoria asko dauden horrek esan nahi du, benetako egieztegula ondo ezautzen. Tira, pasa. Listo ba. Bueno, eskarrik asko. Bisitagatik. Nahi da zuen arte. Berriz etortzen gehan. Nik beste gauzatxo bat utzi behar diot, ekain berriri. Bai? Ondo segi, aio!